Ba, neo eskurrenderrekin gehatzen auk, gazte gazetati bat talde kutxunena izan dekelako eta gehien haitu diatelako. Eta bestalde, odolkiak ordainetan, irutzen zaiak talde originala ekela eta oso nahi dukela. Ba, lehen aipatu jaten bezala Never Surrender talde kutxunena bezala, 11 historio eta bronka eta gauero, irutzen zaiak diska bat asko markatu ziakena, eta gero beste bat esango jat, Radio Dead Onesen Radio Dead Ones. Ontako The Gun Down talde aukeratu diat, bertako abesti bat aukeratzea zaie deken arren Count Me In abestiakin gehatzen dut. Eta gero beste bat botako diat. Social Distortionen Far Behind abestia. Iruditzen zaiak abesti simplea ekela, baino indar asko zeuzigen abestia. Fiakrasen hautsan naizenean abestiakin gehatzen nauk, bertan aholkurik ez hemen arabak dira, gora mantenduko zaituztenak, ambizio itxugorra guztientzako lekurik ez da. Eta etxeak atiatuz, Moskas abestiko, rodean dute Moskas, acabas por creer que la mierda es lo mejor que la vida te puede ofrecer. Alaik, horrekin gehatzen nauk. Mac Knopfler esango nian, txiki-txikitatik asko haitu didaten gitar jole bat izan dekelako, eta irutzen zaiak Jesukriston talentu ez eukikela bai behatzakin jotzeko eta dana. Eta gero besta bat Mikel Arriaran, Arri, ba, magina bat orduz artizkiatelako bere gitar jokoiek kopiatu nahien. kotxean diska, etxean astik etzukatenen stream bitartez, baino saiatzenok aldiatenen nien bai kaseta eta vinilontzako denbora hartzen, gehien bat kakotxa harten behartzea dutelako lan bat hasieratik bukaraino haitzeko, eta irutzen zaiakelako musika talde bat edo lan bat ezin dekela baloratu abesti batengatik edo klik batekin. Ba, Azpeitiko gaztetxeak ingatzen auk, oso oroitzapen politxek etortzen zaizkiakelako buru. Ba, soinu aldetik onena ez izan arren, Ordiziko gaztetxe zarrak ingatzen auk, gehien bat mutilmoko bat izan da, ba, gure lehenengo kontzertu eta han izerri patxetan earki pasatzen ginealako. Ba, etxekiat izan dituken ikusizkiaten kontzertuik onenak, baino bai gehatzen auk, duela bi urte pare bat arantzak entzeko aukera eukinean. Bat Brigada Kriminal ikusinean lehenengo aldiz, eta urrengo egunen, Navarrarenan, Mac Knopfler. Egia esan, egin hau goatzen da, etxekiat oso garbi, baino bat esatekotan, esango nean 14 bat urterekin, nire dirukin, Helbiz Boizen, No Pensez Por Mi, dizka. Egin hau seguru, baino, gura izango seguru. Ba, La Modan pare bat vinilo eta zuzeneko diska.